Bueno, kaixo, ni Maiez Urrutiaparra naiz eta argazkilari eta argazkigintza irakaslea naz. Normalean egiten doan argazki mota edo batez be dau erlazionatute naturarekin eta gorputzarekin. Osea, niretzako oinarrizko gauzak diezen gauzak, naturaltasuna, bai kanpoan eta bai barruan. Nik uste egiten dodala beti gai horietan sakondu edo bai naturan eta gorputzan eta nire barnetik ateratzen den zerbait dalako, oso erlazio potentea daukadalako naturarekin eta pentsatzen dodalako gorputzarekiko daukagun gaur egungo erlazioa bai bakoitza bere gorputzarekin eta bai besteen gorputzarekin ez dela batere sanua eta nire barnetik ateratzen dela hori, erlazio hori edo harreman hori goxotzea eta nolabait azeptatzea be bai, mirestea, maitatzea, eta hori guztia nitzako nik lan egiten dodanean prozesu pertsonal bat da eta gero irudi horien bitartez egiten edo saiatzen doana da nolabait zabaltzea edo komunikatzea, ea zerbait sortzen den besteengan. Argazkintzakin bizitzea edo berez profesionalizatzea eta horretaz bizi izatea. Posible da, nik uste bai, posible dela, nire kasuan ni kombinatu behar dut beste lan batzuekin, zen batez be arreta jarri dut irakaskuntzan, argazkintzaren irakaskuntzan eta ez igual argazkintza komertzialean edo sesioak egitean eta. Eta, posible, bai, nik uste izan daikela, baina pentsatzen dut be bai, pertsona guztiak ez gaudela prestatute hori jasateko. Oso gogorra da. Oso gogorra da. Bai. Eta aurre egun gainera dakagun iaren, sorrerarekin, argazkintzaren edo norteko aukera kamera bat edukiteko, berez poltsikoan eramaten dugu mugikorra kamerarekin eta ia, horretan be bai, hain demokratizatuta dago, zen ja ez da gauza perezi bat, ja jende askok ez dugu eskatzen zerbitzua bez, orduan nik uste dut dela nahiko gogorra. Posible bai, klaro, posible bai, baino gogorra. Nei gustatzen jata pilo bet jolastea, esperimentatzea, gauzak probatzea orduan. Argazkigintza komertzialean ennaz hartun, baino bai alderdi sormenarekin dekon erlazioan, bai, igual ambito horretan batez be, ni garatu ditut nire zerak, ez da? Igual balde batetik zianotipia egiten, ikesten eta gero irakasten egiten, fotogramak bai egiten, batez be digitalean lan egiten dut, baina gustatzen eta pilo bat esperimentatzea analogikoarekin, berez zianotipia analogikoa da, fotogramak analogikoak dira eta gero, ampliadora bat erosi nun eta etxean holango esperimentuak niretzako egiten ditut. Karreteak positiba du baino gauzak asmatzen edo gauzak frogatzen, nik sortzen dut errebeladorea kaseroa, zen jata gustatzen kimikoa erosten dana, eta beti saiatzen naz bai horrelako alternatibak bilatzen eta probatzen. Nik tailer bat edo ikastaro bat edo erretiro bat prestatzen dodanean, nire helbururik handiena beti izaten da etorten diezen pertsonei ematea espazio bet, askea, euren sormena garatu ahal izateko. Niretzako ez da hain garrantzitsua teknika edo kontzeptuak barneratzea baizik eta esperientzia. Eurek bizi izatea esperientzi bat, zeinan jar daitezken kontaktuan
euren barneko sormenarekin. Eta, prozesu horretan laguntzea. Hori da, nik jartzen doan helburu beti erretiroetan eta lantzen dut pilo bat hori. Da konexioa, barru eta kanpoaldearekin konexioa eta konexio horretatik abiatuz, orduan saiatzen sormena garatu eta modu aske batean. Nik asko egin dut lan autoerretratuarekin. Eta nitzako autoerretratua kriston erraminta potentea izan da nik nire burua ezagutu alizateko. Eta nik nire gorputza begiratu alizateko beste ikuspuntuetatik postura arraroetan eta forma ezberdinak egiten dituen, eta hori ikustea eta hori barneratzea eta hori azeptatzea eta maitasunez egitea prozesu hori ez da. Ni nire buruari begiratzea. Egiten dituan ekintza ezberdinen artean nik dudarik gabe geldituko nintzateke erretiroekin. Direzelako super bereziak. Asteburu bat konpartitzeko zure pasio berbera dekotzen beste pertsonekin eta egoteko lasai zure pasio horretarako denborarekin beste leku ezberdin bat bizitatzen, juten gara naturara, hori beti, naturarekin kontaktua beti. Ematen dugu paseo kontziente bat naturan, argazkiak egiten ditugu, gero igual depende zein motatako erretiroa lantzen ditugu gauza batzuk edo besteak, igual autorretratua, igual erretratua, igual naturari argazkiak edo igual begirada pertsonala, hori, baina gauza da bizi egiten duzune horretxean, bai. Etortzen diren beste partaidekin, zer nolako harremanak sortzen diren, giroa, altzaten gara, gozaltzen dugu dana batera, juten gara pasiatzen, bazkaltzen dugu dana batera, erakusten ditugu gure lanak besteei, ez da oso polita. Gure deurizen nire lana jarraitu edo nik sortzen dituan ekintzetan parte hartu Instagramen, @mailezurrutiaparran topa dezakete hori, eta gero bertan dago webguneari enlace bat, baina ondino webgunea dago en konstrukzion, beraz baina hor dago linka, hor egongo da.